Venga, salud la que torre. Venga, pillagua, cosondo. Bueno, y indigo la oso azkar, se bueno, ocho saludete, ikusten duan, ¿eh? Ordo, lendaizik gauza. Zaldunak, zorionak, zarete irabazleak. Proba edarra induzue bikaina, eta, bueno, Mikel, pozik. Oso. Azken proban, bueno, aserra, aserra, aserre. Ahi. Baina gaur. Beste arpegia. Beste arpegia, ez da? Eta, zer muzik usitzu jendia? Berriz ere, oste demostrazela, ez nahiz, eta gauz bat ustorko ditzeik erratia. Anekin nahiko aserre daude, denak. Horekin? Anekin. Anekin, zer bai? Nahi nuke ez da, barkamen askatu, prepotentzia gatik eta zua izan zetzen ez du nahiz. Eta, bueno, barkamen askatzen dizuet.